Bildutik hemen batu gara Abandoko geltokian, Adifen aurrean, eta AHT-ak daukan sobrekostea eta diruaren alperrikako xauketa salatu nahi izan dugu. Baina ez hori bakarrik, azkenengo asteotan hainbat albiste pilatu dira abiadura handiko trenaren inguruan, batetik gainkosteak tramo guzti-guztietan, beraz, diru publikoaren kontrol eza erabatekoa, eta gestiorako kapasitate falta. Ta kasu askotan gainera, diru publikoen malbertsazioa hainbat tramotan. Gerta daiteke hemengo tramoetan ere horrelako arriskua egotea, eta hori jakin beharrekoa da. Bestetik, ikusi dugu nola egin diren zati batzuk, gero inoiz ez direnak erabiliko, Saratomoko biaduktua bezala 11 milioi alperrik gastatuz. Ikusi dugu irregularidade pilo bat eta kasu batzuetan konsekuentzia oso larriekin. Hildakoak, lan istripu larriak, erabateko irregulartasunen ondorioz. Eta honekin batera ikusten ari gara informazioaren erabateko eskutatze bat. Sekula ez digute ondo azaldu abiadura handiko trena nundik noraino konektatuko gaituen, zertarako izango den benetan, eta batez ere zenbat kostatuko zaion herri honi benetan. Eta hori larria baldin bazen lehendik, orainare larriago. Ezagutu diren irregulartasun hauen inguruan PNV-ek, PP-ek eta PSE-ek uko egin diote informazioa emateari. Eskatu dugu Gasteizko Legebiltzarrean urgentziazko agerraldia egotea eta eztabaida egotea gai honi buruz, eta uko egin diote. Kutxabankekin gertatu zen bezala, Mario Fernandezek uko egiterakoan azalpenak emateari edota EITB-en debateak eskutatzearekin. Eta galdera oso argia da, zeren beldur dira Eusko Alderdi Jeltzalea, PP eta PSE? Beldur dira euskal gizarteak benetan ezagutu dezan zer gertatzen ari den abiadura handiko trenaren diru xauketa erraldoi horrekin? Zergatik egiten diote uko informazioa emateari? Parlamentua horretarako da, eta hori da egiten dugun exigentzia bat Euskal Herria Bildutik. Eta beste galdera bat, ez litzateke izango ezagutu diren irregulartasun guztiak ezagututa gero behin-behinean ez bada ere obrak gelditzea eta argipen horiek guztiak ematea lehenengo eta bat, gure ustez horixe egin beharko litzateke. Baina oso argi geratzen ari da PNV, PP-ek eta PSE-ek beste apostu bat egiten dutela. Benetan porlana jartzen dutela pertsonen aurretik, eta benetan jartzen dutela konstruktora gutxi batzuen interesak herri edo gizarte oso baten lehentasunen aurretik. Lehenesten ari direlako burugogorkeri itzuarekin, abiadura handiko trenaren proiektuarekin kosta ala kosta aurrera egitea, priorizatu beharrean osasuna, hezkuntza edota inbertsio soziala. Gure ustez nahikoa dela esateko garaia iritsi da, Euskal Herria Bildu horretan dago, eta gizarte honek, Euskal Herriko herritarrek eskubidea daukate eta daukagu informazio guztia zehatz eta zuzen jakiteko, eta gero hartu beharreko erabakiak hartu, baina behin-behinean astakeria hau gelditu.